ikastaro batzuk bai, baina ez dut formazioa intensibo bat jaso. Eta orduan ez dakit, ez? Nik beste formazio bat jaso nun, industria behirazion formazio bat. Eta gehiago nire kaxa baserrita junez, eta hola zaten orduan formazio aldetigen ez dakit. Ze esan? Formazio eta bakarrik, kurso bat edo FP bat egitea baita ikastaro eta dana, orokorren. Nik uste ona izango litzekela gazte bat bere zean, ez? Helburue baldin badu, esne behietako ikulu bat montatzea, horri jarraipena ematea, funtzionamentun dabiltzen baserri hoitan, martxan dabilen hoitatiken ikasten jutea. Ditzekela ona iruditzen zait. Ze gauza asko ikusteie, da ez bakarrik behietako gauzetan, instalaziotan, makinerian, gauze asko ikusteie, eta gero hoi prozesatzeko erane, batzuk bide berri jorratzen, ez? Eta nik uste, hoitatiken ikastea ona litzekela. Nik ez dakit beste formaziotan zenbataino lan zeien. Esperientzik ez dauketelako. Orduan iruditzen zait, bai litzekela ona ikustea beste ustiategin nola irien lanen. Ze bestela, hemengo programak eta funtzionatu ahal izateko, iruditzen zait, esperientzin oinarritu beharko litzekela. Ze lehen Xabierrek esan du, ez? Barkue unditzea dijoana inorrez dijoa, ez? Eta baldekin udeateatzen nahi baldin egunero, igual laguntzaok balde handigo bat emate igue, baina ude berdin ateatzen seitze dugu, ez? Eta orduan iruditzen zait, funtzionamentun ondoa idien, eredugarri dien ustialeku duitan formazioa jasotzea ona litzekela. Igual bestek ne baino adibide gehiago mongo ditue formazio dugu. Eta gara zentratzen asko produkziotan, eta ere pentsatu behar dugu asko nola saltzen duen gure produktua. Kontsumitzaia non daukan, ze eskatzen egun, zenbat alatuan kontsumitzaia, porque ikusten nahi gara kontsumitzaia mota aldatu indala, ja ez du kontsumitzen gure monak eta kontsumitzen zuen bezala, eta modu berrik azaltzen nahi dira, eta uste hor da, balore añadidua mamartzaiona produktua izta. Pentsatu markak iten, gauza berrik ateatzen, balore ematen zure produktua historia batekin, eta orduan debai edukatzen kontsumitzailea, hor lan asko da, okuko adibidez ikusten nahi gara bezala, hor zati handi bada, eta uste debai pentsatu behar dela komertzializazio mailan formakuntza bat, ezta? Karo, ni produzitze eto esnea o aragia lokezea, eta gero saldin behar dut, o gazta, orduan hor debai dago, uste landu beharreko arlo garrantzitsu bat izango zara. Eri ustez? Eta formatu beharrekoa, o lagundu beharrekoa. Nire uste, ganarintzako gure sektoreko nire iritzia, baina ez dola jende formatutako nire iritzia da, baina. Gero probatu dugu langilea olago formatuta dauna, eta nire uste bertan gehiago ikastela, igual praktika faltako ez dut, baina nire itxea konbentzitu, baina, igual baten bat oso nateako zan da, baina, itxean, asko konbentzitu, nahi. Ez da agaten, esperientzia, hortan gutxi, ez da nahi. Artzai eskolako, kurso izei jabeteko bi. Hor, erakusten zigun, bidez, bastait, guk, nire beti nola ardiketa ikusi juten ni banekin gutxi gora hartzentza, baina aparte ikusi zizkuen gauza teoriko gehiago eta praktikare zerago eta bai. Baina sentitzen duzu adibidez Artzai eskolan pasatuta hobeto formatuta zaudela eta asko aportatu ditu, edo esan ditu etxetik zetorkizunakin nahikoa da, edo hori da pixka bat, ez? Hane Artzai eskolak Artzai eskolan adibidez
ikasi juten gauza guain ikujun eta gaztandegin da beste papeleo kontuk eta hola nabari da formakuntza hori hartu detela, ez dakit. Osa, zoz ikasi dela, bai. Hoi nik notatzen dut, formakuntza zeudela, bai. Nik uste, lasai esko esan behar dugula, formakuntza izan behar dugula, enpresa dio izateko formakuntza. Ez da langile bat izateko formatzen, enpresario izateko formatu beharrik. Eta enpresario izatek, esan nahi dik, ez gauza guztitaz asko jakin behar dula, baizik eta gauza guztik neurri baten kontrolatzen. Eta gero, nire bat lagun batek esaten zuen bezala, kontu ez denidana jakite baizik, gauza bakoitzai buruz asko dakien lagun asko eukitzia. Ez da imposible badeketa. Nik uste bizio enpresarial hori, enpresario izate horren zentzu honen, beti intenditu danen enpresario, baizik eta pixka bat, negozioa da, merkatua, da produzioa, da aurrekontuk, hoi dana. Bat, bigarrena galdera eginen nekazal eskolak, ni oso kritikoan nauk nekazal eskolakin. Eta beti izan nauk eta publiko gire esan egiten dit. Langile ikuspegile gehiago lantzen den lagun, enpresa ikuspegile baino. Eta hirugarrena kurso intensibok esaten zianak, hartzai eskolakok eta beharrezkok, nire ustez. Nire ustez beharrezkok. Eta ni, gaina, egon nion, bere garaian, gero hazi izango da mendikoiko arduraduna, eta goatzen hau, Fraisoron, 6-7 pertsonarekin ganaderitzako kurso intensibo bat mantendu egiten zala, baina, klaro, gero eskola pasatik jogen hezkuntzara. Eta hezkuntza pasatzen dianen 6-7 ikaslekin olako kurso intensibo bat mantentzia, eta ez du zentzuzko ikusten. Rati jok oso bat judialakon hain ikuspegitik. Nik usteet, behar berrezkoa dela kurso intensibo. Hartzai eskola funtzionatu egiten dik. Horrek ez dik esan nahi, aurretik beste oinarri bat igual ekarri berkoi, baina hartzai eskolak nik usteet funtzionatu egiten dula, bere ganaderitzakoa eta baratzagintzan, eta nik usteet kurso intensiboik, ez dakit, konpartitzen duzu, no ez, baina funtzionatzen duela. Niretzako, nik interesgarri, beti prestakuntza eta formakuntza oso interesgarria da, eta egila da, esperientzia asko ematen dizu, hasi dezakezula esperientziarekin eta formakuntza gabe, baina hori beha esan dula, azkenean zu enpresa bat gestionatu berdezu. Eta behin ipin ideia orokorra jakin eta gero igual laguntza dazkazu beste agente desberdinekin, baina zu pixka bat kontrolatu egin berdezu. Dana, etortzen zaion gainean pixkat, jakin nondik noa doa. Enpresa gestioa ere bai da langileen gestioa eta elkarteen gestioa nola landuta dana egin. Hori oso importantea da. Ze eskaera daude, zer da interesatia formakuntza emateko, eta hori buruz, eta fitxa horretan galdetzen dugu, hazigia galdetzen, noiz, ordutegia, noiz izango litzateke, ea antolatu dezakegun horrela flexibilitatea izateko. Hori ja kontutan hasi da pixka bat, benipin fitzetan galdetzen. Bai egila da, beharra jaso berdala, eta kurtso asko suspenditu egiten diala, baina, klaro, hemen feader funtzez ematen dia, eta minimo bat behar da, 10. Eta gehienetan, suspenditzen da 3, 4, eta igual ere bai da, gure artean begiratu berdeu, nola hobetu heltzia, batzutan jendia ez da enteratzen kurtso hori dagoela, eta orduan 3 pertsona bakarrikan dago. Eta guain, adibidez, ni gestio etxen koordinatzailea naiz ere bai, eta naho, bombardeo limpio, ea zer ikusten dute eskatu didaten, ikusten badute bere bezero bat hori interesgarri izan detzake dela, bidaltzeko. Baina hori bai, pentsa bat eman behar dugu hobetzeko. Guk parte hartu gendun gaztenekek interesatu zitzaigun eta ginen informatzea. Eta azkenen ez genuen aurreak paso eman, porque exigitzen ziguen bat-emateko bateak, bakizue, zure errenta principala hortik etortzea. Orduan, gu hiruak beste enpresa batzutan lan egiten dugu eta ez genuen nahi pauso hori eman. Orduan, ikusi genduna da, momentu hortan, da hola oso parentesi handia, hor bitarteko hortan, piztina botatzea eta proiektokin hastezea,
o ez dago ezer bitartekon lagunte izuna eta pentsatezuna probatu ingoetola eta gero ja emangot ja pausoa, ez da? Eta hor, tarte handi bat uste du daula, landu inbarko zana, porque jende asko da daukena terrenok, dauzkena zergik, eta bizilena basoitik kanpo, eta lan egiten dutena, eta pena ematen diona ez mantentzea hori, ezta? Eta igual lan komplementario bat izan zitekeen, o negozio komplementario bat bai egiten dutena kanpoan, eta modu batea hori animatzeko zoratiteko uste hor, dara adar txiki bat, igual lan dinbarko zana. Hor, kafeko